Kaixo, zer egin duzue azken aldian? Guk sariak banatu GAF Elujar sariak hain zuzen. Eta gaurko saioan, 29. edizio honetan gertatu denaren berri emango dizuegu. Irabazleak eta haien lanak ezagutuko ditugu. Eta aurtengo merezimendu sariari, aitorpen hori merezi izateko zer meritu egin duen galdetuko diogu. Baten lagun batek esaustan, zuk paizu ertzea, hizkuntza egiten ari zarete. Bai, hizkuntza egingo dugu. Euskaraz egindako divulgazioaren sariak gaur Teknopolisen. Has gaitezen! Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon guztioi, saritu epaimaikide antolatzaile, babesle eta lagun guztioi. Ongi etorri eta has gaitezen sari banaketarekin. Has gaitezen, GAF Elujar sarien helburua zientzia eta teknologiaren arloko gaien eta ikerketen euskarazko divulgazioa, kazetaritza eta gizarteratzea bultzatzea, saritzea eta aitortzea da. Hasteko, divulgazio artikulu orokorraren kategorian hau esan du epaimaiak hautatutako lanari buruz. Gaurkotasun bete-beteko gai bati heldu dio egileak, datuen biltegiratze digitalari eta arazoa azaltzeaz gain irtenbide bat ere proposatzen du modu argi eta ulergarrian. Artikuluaren izenburua garena egiten gaituena, egiten duguna, idazteko egilea Judith Zubia Aranburu. Elektronika digitalaren sorrerarekin, bazirudien behin betiko konpondu genuela gizakiok sortzen dugun informazio andana gordetzearen arazoa. Baina euskarri digitalak ere zaharkituta gelditu dira bata bestearen atzetik. Compact disketik DVD-ra pasa behar izan ginen, ondoren disko gogorretara, eta orain dena hodeian gordetzen dugu. Baina hodeia deitzen diegun datu zentru horietako bakoitzak 50.000 etxe bizitzak adina energia kontsumitzen du. Eta kalkulatzen da, abiadura honetan hazten jarraituz gero, hamarkadaren bukaeran planetan sortzen dugun energia guztia bideratu beharko dugula lan horretara. Judith Zubia, ingeniaritza biomedikoko masterra egiten ari da Mondragon Unibertsitatean, eta GAF Elujar saria balio izan dion artikuluan, alternatiba jasangarri eta harrigarri bat jasotzen du. Informazioa DNA-an gordetzea. Bere abantailari garrantzitsuenak, alde batetik energia informazio densidade altua daukola, alegia oso material gutxian informazio kantitate handia biltegiratzeko gaitasuna daukola. Beste abantaila bat da, oso errez kontserbatu leikela edo ez dauela behar beste biltegiratze sistema batzuk behar dituzten mantenketak. Esaterako ez genuke behar hori temperatura konkretu baten mantentzia edo adibidez DNA bera ez da erradioazioarekiko sensiblea, orduan zentzu horretan beha abantaila batzuk dauzko. Orain kode bitarrean, 0 eta 1etan gordeta dugun informazioa kode lautar batera itzuli beharko genuke lehendabizi. DNA-aren 4 base nitrogenatuetara. Ondoren, izkikate luze hori DNA molekula batean sintetizatu eta gorde egin beharko litzateke. Egia da, pixka zientzia fikziotik badaukola asko eta asko kostatzen da hori benetan nola izango da nik imaginatzea. Nire ustez, nik ikusten dut bideragarria biltegiratze hotzerako gehiago. Hori, gutxitan kontsultatuko den informazioa gordetzeko. Izan be, asko kostatzen jat imaginatzea gure portatiletan DNA sintetizatzen eta kodetzen ari den sistema bat implementauta gotia, baina egia da hori gaur egungo betaurrekoetatik begiratuta dauela eta batek daki etorkizunean nola implementatzeko aukera egongo litzaken.
Azkenean, baliteke artikulu sarituaren izenburuak dioen moduan, garena egiten gaituena, DNA, erabiltzea egiten duguna idazteko. Egilaren doktoretesean oinarritutako divulgazio artikulu honena ezagutuko dugu orain. Epaimahaiaren iritziz artikulu osatua eta landua aurkeztu du egileak eta ondo azaltzen du zertan datzan tesia eta zer ondoriotara iritsi den bere ikerketan. Artikuluaren izenburua da elektroiekin dantzan nanoeskala argitzeko eta egilea Matxin Urbieta Galarraga. Espero dut, zergatik ez, posible balima daba, norbaiti grina pizteko, zientzian hasteko, jarraitzeko edo ikasten segitzeko. Tira, komunikabideek ere egiten dute kultura zientifikoa edatzeko alegina eta haien bidez gizarteratutako lanek merezi dute aitortza. Hala, zientzia kazetaritza lanen artean, iazko uztailean gaur 8 astekarian argitaratu zen erreportaje bat aukeratu du epaimahaiak. Haren esanetan gai garrantzitsu bat landu du egileak artikuluan, klima aldaketa. Baina gaia zarago ikuspegia interesatu zaio epaimahaiari. Izan ere klima aldaketari buruzko artikuluek askotan hondamendi kutsua izaten dute. Eta oraingoan berriz egileak xumetik eta txikitik heldu dio estilo, argia eta atsegina erabiliz. Izenburua dragoi txiki bat egongelako horman eta egilea, ezagutzen dugu, ia zer uste hemen egontzela, ezta? Iñaki Sanzazku. Sari hau eskaini nahiko nioke Arantzadi Zientzia Elkarteari, 75. urte hurren honetan zerua eta infernua ikutu ditugu, baina gaur izan da ia gozatzeko guna. Eskerrik asko. Divulgazio artikuluen kategoriekin amaitzeko lehen sektoreko lan onenaren berri emango dugu. Neiker saria jasoko du lan horrek. Epaimahaiak gogorarazi du Neiker sariaren helburua lehen sektoreko ikerketa eta haren gizarteratzea bultzatzea dela. Artikuluaren izenburua Aralar balioen eta interesen aniztasuna parke natural batean da. Eta egilea Aitor Garmendia Etxeberria. Inorrek ez du nahi artzainik gabeko aralar bat, eta balio naturalik gabe artzainek ere jai dauka. Eta orduan nik uste akordio batzuta iristeko ordu dela, maien jarri eta politika alde batea utzita guztien interesa bidatzekoa. Aurten sorkuntza beka exekuo ematea erabaki du. Horrek esan nahi du, 2 proiektuk, ez da jasoko dutela, sorkuntza beka, Jon Sánchez Carrascoren semiosi genesi proiektuak, eta kultura, Azpeitiko kultur kooperatibaren ia dena lanak. Epaimahaiaren esanetan bilan hauek adimen artifizialaren ertzak esploratzen dituzte. Gure proposamena nahiko xumea da, eta da mundua ulertzea, eta gainera egun bakarrean. Orduan, egingo duguna da adimen artifizialari buruzko jardunaldi bat antolatu. Adimen artifizialek sormenari eta arte sorkuntzari bide berriak irekiko dizkio, dudarik ez. Eta hori da nire egitasmoaren helburua, sortzaile eta adimen artifizialen arteko harreman horren inguruan hausnartzea. Orain, atzera egingo dugu, 2022an kokatuko gara, eta iaz sorkuntza beka nork jaso zuen gogoratuko dugu. Arantzazulu Zarraga Iturriozek jaso zuen beka, honako proiektu hau lantzeko, ostutako paisaiak, antropozenoaren aztarnak Euskal Kostaldean. Hemen, Bizkaiko labe garaiek, 20. mendean, 60 urtetan zehar, itsasora 30 milioi tona hondakin isuri zituzten, eta 30 milioi tona horietatik, 1 milioi bat tona bueltan etorri da hondartzara. Badago adreiluak, burdina, siderurgiatako hondakinak, edo zer gauza, plastikoa pepa daude, baina, batez ere izan zen, industria jarduera horren eragina, ez?
alde batetik, eratu dira, hemen ikuste ditugun beach rock, deritzon olako arroka horiek, edo teknofosilak bebai, ditzen zaie. Ikuste ditugunean, arroka handi hauetan, begibistan, nahiko errez ikusi daitezke piezak, adreiluak edo esan dugun hondakin guzti horiek. Baina, aldiz, arean bertan, hartzen baldin badugu area, fijatzen baldin bazarete, hemengo area nahiko beltza da, eta zergatik da beltza, daukan burdin zepa kopuru erraldoi horregatik, ez? Begibistan nolan, ez da oso deigarria, ez da oso ikusgarria, baina, iman bat pasatzen baldin badiogu, ikusiko dugu, zertaz eratuta dagoen gure itsasalde edo kostalde guzti hau, ez. Eta, orduan, oso azkar eratu zen, baina, bebai, oso azkar desagertzen ari da. Zergatik, kontsumo eredu horrek, berorrek, badakigu itsasoaren maila gorantzoa, temperatura gorantzoa, eta urteren buruan, hemen ez da seguruenik, adituet inote, ez da hondartzarik egongo, ez? Niretzako, igual helbururik importantena da, hau gizarteratzea, ez? Horregatik, azkenean nire proiektua, izatez, esan dugun moduan, mapa bat da, azkenean gonbidapen bata, ez? Eta publikoarentzako, nik mapa hau eskuragarri dago danontzako, eta gonbidapen bata, bakoitza etorri adin jona, eta, erlazio hori edo irudi horiek afektuen bidez bebai eraikiritzan, ez? Kaf Eluyar merezimendu sariarekin amaituko dugu sari banaketa. Eluyar Fundazioaren patronatuak ematen du eta sari honen helburua euskararen normalizazioan eta zientzia eta teknologiaren divulgazioan nabarmendu diren pertsonak omentzea da. Aurten Jacinto Iturbe Barrenetxeak jaso du aitortza hori, Euskara eta Zientzia Unibertsitatearen eremuan zabaltzeko egindako lan eskergagatik eta zientziaren divulgazioan egindako ekarpen apartagatik. Jacinto Iturbe Barrenetxea Bilbon jaio zen 1951. Kimika zientzietan doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle izatetik erretiro hartuta dago. Kimikan ere, euskaraz aritzeko oinarriak ezarri zituen. Jacinto Iturbe, kimikaria. Lotuta daude biak. Ez, ni kimikaria naiz, baina ez bakarrik kimikari. Orduan kimika ikasi nuen, kimikarekin ibili izan naiz lanean, baina kimikaz aparte beste gauza batzuk ere egiten saiatu izan naiz, eta uste dut kimikaria baina ez bakarrik kimikari. Erretiro hartuta, baina erretiratu gabe. Bai, horrela da. Zertan ari zara orain? Egia esateko kimikako kontuak gitxi egiten ditut. Momentu honetan gehiago nago, irakurtzen eta hola gogozekin, Lantzean baina artikuluren bat idatzi, ez kimikaz, baina beste gauza bat. Nahi duzunez, ez da? Hori da. 21 liburu idatzi, beste 5 itzurli, 24 artikulu. Zer gelditu zaizu? Idatzi gabe. Beti dago, askoz ere gehiago dago idazteko idatzitana baino. Mundua mugidu egiten da, eta gu ere berarekin mugidu egiten dara, bestela mugidu egiten espagara txarto gaude. Baduzu, esan dugu ingumanak hartzen diren 21 liburu horietan, estimu berezia diozune libururen bat edo sorkuntzaren bat? Bat aipatekotan, itzulpen bat aipatuko nuke, eta da kimikako nomenklaturaren nazioarteko arauen euskalduntzea. Zeren eta horrek autoritate ematen zigun gauzak zelan idatzi. Hori abia puntua izan zen, oinarri bat. Guk idatzi egiten genuen aurretik, baina ez geneukan arau idatzirik. Sinistu egiten genuen beste batzuk idazten zutena, baina hor dago. Karrera egiten dengoen artean, ni euskalduna
zarra do. Naizenez, alfabetatzen ibili nintzen, eta alfabetatu bai, baina kimikaz ezer duen, karrera bukatu, eta orduan nire buruari esaten nion, kontxo, kimikari erdarduna eta etxean euskaldura. Hor, eskizofrenia moduko bat dago bitartean. Eta orduan, esan nuen, hau ezin daiteke esan, nik kimikari euskalduna izan gure dut, eta orduan kimika euskara beharko dut, eta gala. Orduan, karrera amaitu eta 73an soldadutzara joan nintzen, eta han denporatxo bat pasatuta gaixotu egin nintzen da etxera agindu ninduten. Eta konbalentzentzia denporatan ikerketa xume bat egin nuen. Eta hori erabili nuen 1974an tesina gizan aurkezteko, ez defendatzeko, defendatzeko tribunalik ez egoen euskalduriz noski. Eta behintzat presentatu egin zen. Urren urtean, bi tesina aurkeztu ziren, baita departamentu berean, da orduan aurkezpenetarako bidea ireki zen horregaz. Hitz berriak asmatzen baino, hitz inguruan erabiltzen ziren gure ganatzen, mailegatzen. Orduko denporatan, ondino mailegatu behar zieten genuen. Ez ginen indartzu nahikoak geure buruz sortzeko. Beste gauza batzuren artean egin genuena izan zen, jadanik eginda zegoena aztertu, eta baita ere orduko hiztegietatik nolabait zientifikatu zitezkeen berbak jaso. Adibidez, nik buruan dut lagine. Lagina. Orain oso normal egiten zaiguna. Gero ertaina ere, eta beste batzuk bada oso batzu. Baina gero nazioartekoak askoz gehiago dira, eta nazioartekoak ematen dozku beste gauza importante bat, eta da, hankasartzeko arrisku gitxiago. Holan nazioartetik etorri diren berba, ez dakit danok ezagutuko duguzun. Adibidez? Mekanika kuantikoa. Ze hori jaso egin da, baina aurretik esan ezaten. Eta orduan, kuantu berba berabe, nipadakik garbizale batzuk, edo beste batzuk itzulien izutela, baina zer esanik ez inolako ibilbiderik ez eukaten. Berba da batzuk euskal zalea zirelako, beste batzuk inkordiatzeko familian, beste batzuk kontxo, bat zerratik ez. Eta orduan, erronka moduan ere hartu egiten zen, eta orduan, zer esango dut, bate lagun batek, erraldun batek ezaustan. Zuk paizu ertea, hizkuntza egiten ari zarete. Bai, hizkuntza egingo dugu. Kontziente zineten egiten zenutenaren garrantziaz? Kontzienteak ginen, baina egiten genuen ez kontzientzia betik, baizik eta pentsatzen genuen hori behar genuela. Baina, bai, importantea zen ez bakarrik ikerkuntzarako, ez bakarrik unibertsitatean transmititzeko, baizik eta baita ere urte haietan ikastoletatik zetorren jente horrek zientzialari euskalduna behar zituztela irakasle moduan. Eta orduan horrek ere formatu egin behar izan ziren, ez bakarrik zientzia, baizik eta baita ere euskeran. Eta orduan kontzienteak ginen, bai. Behar bat zegoela. Bai, gizartean premia bat zegoela, eta premia hori, era batera edo bestera saiatu egiten ginen betetzen. Eskertza jaso duzue, edo aitortza moduko bat egin duzuen lan eskerga horregatik? Eskerrona bai, baina batez ere harridura. Zelangoak, zuek bai benetan holango gauza batzuta saltzatan sartzeko. Kontxo, nok esango zuen zuek hasi zinetenean gaur eguneko egoerara helduko zineten edo ginen edo. Bai, eskerrona bai eta harridura bai eta lanaren frutua bai. Ja bukatzeko, pentsatua duzu, merezimendu saria jasotzen duzunean esango dituzun hitzak, pentsatuak dituzu? Batzu bai. Bai? Bai, baina no esaten hori. Ez esan, bueno. Han esango duz.
Sariak gorde eta lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentrora goaz orain. Teknikan urteak daramatzate haien eredua mundu osora esportatzen eta aldi berean parte hartzen duen lankidetza proiektu bakoitzean ikasten eta hobetzen. Nazioartekotzea joan etorrikoa da, jarraian ikusiko dugunez. Gure helburu nagusia da lanbide heziketa bera eta sarea ikastetxeak nazioarteko ekintzak edukitzea. Eta zentzu askotan, ikasleak atzerrira bidaltzea, atzerritara jasotzea, berrikuntza proiektuak elkarrekin egitea, ezagutza ekartzea kanpotik, jakitea zekartatzen den, eta kolaborazioa, guzti hori sistema bezala bermatzea lanbide heziketako sarean, hori da gure lana. Filosofia hori lehen eskutik ikusteko aukera izan zuten Europako 8 herrialdetatik etorritako 60 irakaslek teknikan, Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroan. Aspaldi gainditu zituen teknikak nazioarteko mugak, bere lanaren berri emanez eta beste erakunde batzuekin lan eginez. Eta gaur egun, 100 gora herritako ikastetxeekin dute harremana. Dagoeneko sare sendoa sortua dute Europan, eta ezagutza eta esperientziak trukatzeaz gain, ikerketa eta berrikuntza proiektuak sustatzen dituzte. Elkarlanean oinarritzen duten jarduera, harrigarria iruditzen zaie kanpotik etorritako bisitariei. Gehien harritu nahuena da nola teknikak kolaboratzen duen zentro ezberdinekin, enpresen gaitasunak erabiliz, eskoletara ekartzeko eta gehiago ikasteko proiektu edo erronka espezifikoei buruz. Formakuntza zentruen, enpresen eta teknikaren arteko batasuna oso interesgarria iruditu zait. Nire eskualdean, Moravian, antzeko zerbait eraikitzen saiatzen ari gara. Horregatik etorri naiz, informazioa lortzeko. And try to give some information. Uste dut oso interesgarria dela berrikuntza zentro bat izatea. Prestakuntza zentroetarako inspirazio iturria dena eta gobernuarekin eta industriarekin batera laguntzen eta lan egiten saiatzen dena. Kroaziarekin alderatuta ikasleek desberdin egiten dute lan hemen. Aurrera atera behar dituzten erronketan oinarritutako proiektuekin. Jardunaldi ireki hauek elkar ezagutzea bultzatzen dute, eta ikusi da herri bakoitzak bere sistema duela, eta ekarpenak ere askotarikoak direla esperientzia trukaketa honetan. Nik esango nuke gure ekarpena gurea, teknikaren ekarpena dela, lanbide heziketako ikastetxeen sistema, pixkat, lagundu, koordinatu eta bultzatu, harreman egokiak topatzeko. Eta gero atzerrikoak, bakoitza bere aportazioa dauka, ez batzuk ez teknikoki osana dira, beste batzuk esperientzia dauzkate, beste batzuk hizkuntza, azkenean hizkuntza trebatzea ere posible da, ikasleak praktikan hartzen dituzte, bakoitza bere ezaugarriak dauzkate. Nazioartekotze bide honetan, Euskadiko lanbide heziketako 10 ikasletik batek atzerrian egiten du bere praktikaldia. Mugikortasun proiektuak ohikoak dira hortaz, eta badira ezagutza sortzeko helburua duten beste eredu batzuk. Ikastetxeak burubelarri dabiltza horietan. Gu teknikanoan gabiltza berrikuntza proiektutan sartu nahian. Horren dauzkagu proiektu batzuk, adibidez, Industria 5.0 pertsonen dimensioa nola txertatu 4.0an, hori gabiltza ikerketa proiektu batean lanean, gabiltza Industria 4.0 inguruan baita ere enpresa txikiekin eta nola landu, hori ere lanean gabiltza. Ikastetxeetan lantzen ari diren proiektuak teknikak antolatzen duen bileran partekatzen dituzte urtero.
Aurten, Gasteizen elkartu dira, Europako beste zentro batzuekin batera martxan dituzten lanak aurkezteko. 95 proiektu inguru garatzen ari dira lanbide heziketako zentroetan. Eta beti dira hori, berrikuntzako proiektuak, nazioarteko proiektuak, Europako beste herrialde batzukin egiten direna. Gaiak askotarikoak dira, eta beste herrialdeetako zentro eta enpresekin lana eginez, lan mundura salto egingo dutenerako kompetentziak lantzen dituzte. Guk lehen fase batean lehia moduan planteatu dugu, eta oso interesgarria iruditzen zaigu, zen azken zinean gure ikasleak gero enpresara juten dianean, beste kanpoko enpresa batzukin ere lehiaren beharko dute. Orain jokoan egiten duten saiakera hori, gero espero dugu benetan hemendik urte betera enpresara juten dienean eta beraien produktua konpetitu behar duenean beste herri batekin, kontutan izango dituztela gauza asko, espero dugu gurekin ikasi dituztenak. Azkenien zinortu nahi dugun internazionalizazioan bitartez? Hobetzia. Ikustia, ikastiago hobetzia, eta hori lortzen da bazkidien bitartez. Zer gertatzen da, ikastetxe askotan, ez? Sinisten dugu hori dela bidia, baina baliabideak behar ditugu. Gure proiektuak eskaini nahi du erramienta bat hori hobetzeko, gero beste guzti hori lortzeko. Ez internazionalizazioak eskaintzen dizkigun onura guztiak. Guretzat oso garrantzizkoa da gure ikasleak munduarekin konektatuta egotea. Hemen egiten duen lanaz gain, beste herrialde batzuetan ere prestakuntza jarduerak sustatzen ditu, eta kanpoan ikasitakoa lanbide heziketako sistemak diseinatzeko lagungarria da. Teknikak bere metodologia mugaz gaindi zabaldu du eta emaitzak jasotzen ari da.